Alkatea, Euskaltzainburua eta ekitaldi honen jarraitzaile zareten guztiok egunon. Euskararen biziberritze prozesuak bide luzea eta bide emankorra egin du urte hauetan. Eta bide horren oinarrian, lehenengo oinarrian, gizarte bat dago, konpromiso bat hartu duena, familiak daude, beren seme-alabak euskalduntzeko konpromiso hartu dutenak, persona nagusiak daude edo helduak euskara ikasteko eta euskararen ikaskuntzan aurrera egiteko konpromisoa hartu dutenak, eta erakundeen babes bat eta bultzada bat dago. Batez ere, legearen bitartez eta arauen bitartez bideratu dena. Eta guzti horren emaitza da gaur egun bizi dugun egoera, nik esango nuke positiboa. Aipagarria da bide honetan hezkuntzak egin duen ahalegina eta egin duen ekarpena. Eta aipagarria da baita ere, helduen euskalduntzeak egin duen ekarrera. Oraindik ere, edozein kasutan, hizkuntzen arteko berdintasunera eta Euskal Herritarrok hizkuntzen kontuan daukagun eskubide berdintasunera iristeko, badago zer egina eta falta da zeri ekina. Gaur-gaurkoz, autonomi erkidegoan bizi garen herritarren erdiak ez du euskararen inolako ezagutzarik. Ez da hurbildu eta ez du aukerarik izan hizkuntzaren mundu honetara, gure euskararen mundu honetara hurbiltzeko. Beste erdiak aldiz bai eta kopuru garrantzitsua da. Beste erdi horren bi herenak euskara ulertu eta hitz egiteko gaitasuna dute. Heren batek hitz egitekoa ez, baino ulertzekoa bai. Eta gure autonomia erkidegoan, euskara hizkuntzaren inguruko komunitateak izan duen hazkundearen datuak direla esango nuke. Hau ezagutzari dagokionez. Erabilerari dagokionez ere bilakaera handia izan da. Erabilera hori ezagutzari lotuta nabarmenagoa da gazteenen artean, 35 urtetik beherakoen artean. Eta hizkuntza ohiturek toki gehiago utzi diote edo eman diote azken urte hauetan euskarari, eta euskara dakigunok gure harremanak finkatzen ditugunean bai administrazioekin edo bai bestelako zerbitzuekin gero eta gehiago erabiltzen dugu euskara. Adibidez, autonomi erkidegoko biztanleen 25% euskara erdera beste edo gehiago erabiltzen du udal zerbitzuetara jotzen duenean. Eta 20% da euskarara jotzen duena osasun zerbitzuak eskatzen dituenean edo bilatzen dituenean. Eta portzentajetan, 30 urtetan, erabilera honek izan duen igoera oso nabarmena da. Esparru publikoan eman den saltoa handia da, naiz eta oraindik zer egin asko falta dan. Eta esparru publikoari lotuta dago baita ere, hizkuntza eskubideak bermatzea eta horretan ere pausuak ematen jarraitzea. Baina arlo pribatuari dagokionez ere, hizkuntza euskararen erabilerak izan du igoera nabarmena, eta hori oso modu agerikoan agertzen da adibidez, finantza entitateekin harremana edukitzera joaten garenean euskara erabiltzen garenok gero eta gehiago garelako, edo merkataritzaren hainbat arlotan ere antzeko zerbait gertatzen da. Honi deitzen diogu eremu sozioekonomikoa euskararen normalizazioaz ari garenean. Eremu sozioekonomiko horrek oin bat administrazio publikoetan du eta beste oina entitate pribatuetan. Bakoitzak bereari heldu behar dio. Erakundeen eginkizuna da erraztasunak ematea eta programak planteatzea eremu sozioekonomikoan euskararen normalkuntzak aurrera egin dezan. Zentzu horretan, joan den urtearen amaieran, Eusko Jaurlaritzak onartu zuen eremu sozioekonomikorako plan estrategikoa 2020 eta 2023 urteen artean garatu beharko dena. Eta planura konpromiso bihurtu da agintaldi berriari begira eta Eusko Jaurlaritzak onartu berri duen 4 urte hauetarako gobernu programan txertatuta geratu da konpromiso bezala. Beraz,
Zerbitzuak eskaintzeko bide berriak bilatu beharko ditugu eta eremu sozioekonomikoari eta sare sozioekonomikoari bidea erakutsi beharko diogu eta lagundu egin beharko diogu bide hori egiten. Badakigu momentua ez dela errezena. Hizkuntza ohiturak neurri handi batean aurrez aurreko harremanetan gertatzen dira eta COVID gaixotasunak jota gauden honetan aurrez aurreko giza harreman horiek neurri handi batean mugatuta izango ditugu aldi batez. Eta horrek bere zailtasunak ekarriko ditu, baina berdin da. Ez diogu uko egingo ahalegin horri eta lanean jarraituko dugu merkataritzaren munduan azpimarra eginez, baina baita ere industriaren arloan egoerak onartzen eta uzten digun neurrian. Beraz, bidea badago, tresnak baditugu, merkatari, finantza entitate, industria, enpresa eta abar konprometituta dauzkagu eta guzti horien buru eta aitzindari eta bultzatzaile gizarte bat daukagu euskaraz ere bizi nahi duena eta hori eskatzen diguna. Erakundeon erantzukizuna da eskari horri behar bezala erantzutea eta gizarte honi eta bide hori egiten laguntzea euskararen normalkuntzan pauso berriak emanez. Eskerrik asko eta gaurko jardunaldi hau lagungarri gerta dadila bide horretan.